Errekaldekoa naiz, Bilboko auzo batekoa eta bueno, horrek ematen dio nire bizitzari beste begirada bat, ze ikertzen dut partaidetza, baina parte hartzaile bat izan naiz, betidanik, batez ere bueno, pues gaztean nintzenetik, hirugarren alaba jaio arte, momentu honetan beste militantzia batean sartu nintzen, eta horrek ematen dizu, bueno, errestasun eta zailtasun batzuk. Errestasun batzuk, zeren eta azken finean, ikertzen dudana da, ba, egiten dudana, eta gero zailtasunak egiten duzuna, ikertzen duzunean, pues askotan konturatzen zara ze gauzak gaizki egiten ditugun, eta ze gauzak egin beharko genituzke, ezta. Orduan, bueno, ba, honetan kokatzen naiz, eta momentu honetan, bueno, eta ja badara mat, ba, nahiko urte, 20 piko urte parte hartu zen, aurten izango da parte hartu zeko ba, masterraren 20. Urtea, osea, izango da urte betetze urte bat, ze dara magul 20 urte, partaidetzan eta garapen komunitarioan, ba, gure herrian formatzen, eta pues, arro gaude, ze instituzio askotan, mugimendu askotan, errestatzaile kooperatiba askotan eta politegintza leku askotan, ba, gure masterretik pasatu diren 100 pertsona daude, eta bueno, pentsatzen dut, ba, polita dela unibertsitatea holako zentroan egotea, eta ez bakarrik kristalezko jauregian egotea, baizik eta hemen herrietan jendearekin lan egiten, ez da. Bueno, partaidetza eta garapen komunitario, eta nik gure masterra da partaidetza eta garapen komunitarioa. Eta askotan, bitz horiek, ba, ikuspegi taktiko batetik edo lan egiteko, edo administrazioak agindu, edo administrazioak dauzkan esparruak, edo esparruetatik abiatuta, batzuetan, bi elementu hauek desberdintzen dira. Eta agian, gauza batzuetarako, edo estrategia batzuetarako ondo dago bereiztea, baina baita ere ondo dago kontuan hartzea, ba, txanpon bereko bi horpegiak direla. Eta azken finean txanpona bi horpegiak izango ditu, baina txanpon bat da. Agian alde batean eroriko da, beste batean eroriko da, zailena da, ba, erdien geratzea, ez? Baina hau da planteamendua. Zergaitik, ba, partaidetzaz eta ekintza komunitarioaz hitz egiten dugunean demokraziaz hitz egiten ari gara. Hau ez da hitz makala, da hitz oso potente bat. Eta hitz horrek bi zati ditu, demoa eta krazia. Eta krazia da poterea, eta demoa da herria. Ez dago demokrazia, herririk ez badago. Eta zertarako herri bat, potererik ez badauka. Orduan bitz horiek uztartuta daude, baina egia da, ba, gure egoera ez doa agian nahiko genuken bidetik, edo orain gauden errepideak agian eramaten gaituzte, pues, gustatzen ez zaizkigun leku batzuetara. Zergaitik, ba, demoa desegiten ari delako. Egia da herri txikietan demoa edo gua, bueno, pues, uztartuago egongo da. Nortasun potenteago egongo da. Harreman zuzenagoak egongo dira. Baina aldaketa mundiala da. Aldaketa mundiala da. Eta aldaketa mundiala da, eta da aldaketa material bat. Ez dator airetik, baina da aldaketa material. Hemen daukagu mugikorrak. Eta mugikorrak ja gauzak aldatzen ditu. Ez bakarrik komunikatzeko erak, baizik eta nor izateko, nor izat, nortzuk garen pentsatzeko ere.
nik ikasleekin flipatzen dut gero eta zaharrago naizela eta haiek beti gazteak direlako. Beti, ze urtero, urte berdinak dauzkate, hogei urte, eta urte bat gehiago, ezta? Eta, klaro, haiekin ikasten duzu, nola aldatzen da bizitza. Eta haiek daukate gauza batzuk, orain deitzen da, dela outfit. Entzun duzu, outfit zer dain? Outfita da, ze arropa jantzen duzun, depende nora zoazen. Gure garaian, bazegoen outfit bat. Errekalden, langileen buzoak, erakitxo. Bai? Eta orain zuzoaz klasera, eta batean beltzez jantzita dagoen, gudari bat, azerretuta dagoena, beti, kamiseta ez dakizerekin, eta gero, azkenengo eguneko afarian, trajez jantzita. Komo? Zer da hau, ezta? Ordan aldaketak materialak eta gure buru aldatzen du eta zareak egiteko ere erak aldatzen ditu. Esan dezakegu demoa arriskuan dago. Arriskuan dago gizartea self era eramaten gaituela. Selfie, self, ni, la. Goaz gutik nira. Gero eta gehiago. Eta hori da aldaketa material bat, baina gero badago aldaketa ideologiko bat, eta da neoliberalismoa. Da neoliberalismoa ez da meteorologia. Neoliberalismoa da estrategia bat. Askotan pentsatzen dugu edo badaukagu buruan Thatcherren esalde hori, gizartea ez da existitzen. Baina hori zen esaldirik importanteen elkarrizketa horretan, etzat, izaldia zen gure helburua da bihotza konkistatzea. Arima konkistatzea, ekonomia zentroan jartzea. Orduan, zareak, harremanak, herritartasuna ekonomizatu. Horrezagatik, dena kontraktualizatzen da. Dena guztien atzean zer. Ja ez da herritarra, bezeroa da. Bueno, orduan, demoa berreskuratu behar dugu. Eta horretarako, ekintza komunitarioa, edo ekintza komunitarioaren helburua da zareak berregitea, berrantolatzea, edo berpentsatzea. Ze, hemen seguruenik zare potenteak badaude. Baina gizarte aldatzen ari da, eta gazteen beharrak, nahiak, edo espektatibak desberdinak izan daitezke. Orduan gure beharra izango da mugitzea pizka bat. Existitzen ez den gizarte batean ezin dugu beti egin ditugun gauzak berriro egin. Orduan berplanteatu, auzolana agian berplanteatu beharko da. Bueno, orduan behar dugu ekintza komunitarioa zertarako? Gutik nira pasatu den gizarte batera berriro hasteko nitik gurera joateko. Eta zergaitik esaten dut nitik? Nitik dira nire beharrak, nire nahiak, nire minak. Nik badakit zuek zuen herritzikietan gu oso potente dago. Bai, seguru baietz. Baina badaude ni asko baita ere. Ordan berrantolatu behar dugu gure gu. Gure gu hori bermoldatu behar dugu. Eta bermoldatzeko nitik hasi behar gara. Nire minatik. Baina zure minak ez dira bakarrak. Zure minak dira gureak. Beraz, prozesu izan behar da nitik gurera pasatzea. Ez jarraitu gutik gurera, ze gu horretan jende asko ez dago eta ez da egongo edo eroriko da. Nitik gurera. Ez jarraitzeko nitik nirean, baizik eta nitik gu berri bat sortzeko. Hori izango litzateke ekintza komunitarioaren helburua, eta hemen badago puntu bat eta da politizazioa. Politizazioa zer da? Arazoak ez dira pribatuak. Arazoak jatorri publiko bat daukate. Beraz, erantzunak ez dira pribatuak izan behar, baizik eta publikoak izan behar. Horrezagatik nitik gura prozeso horretan egin behar duguna da politizatzea.
eta politizatze prozeso horretan partaidetza dator. Bigarren txampona, txamponaren bigarren aurpegia. Ze, azken finean, partaidetzak behar du gu bat, baina batez ere partaidetzaren helburua da poterea ber antolatzea, banatzea. Vale? Orduan, nitik gura prozesu horretan politizaziorako gako bat izango da partaidetza. Partaidetza ez da izan behar errege magoen gutun bat. Bakoitzak idatzitako errege magoen gutun bat. Zuk zer nahi duzu Maitia? Esan. Bueno, bideratuko dugu pizka bat. A ber, ia esaten duzun guk nahi duguna. Baina, eske gauza bat da gutun bat. Eta beste gauza bat da 2000 gutun. Eta ez daude hainbeste errege magorik hainbeste ametxetik. Politika nondik dator? Barkatuko didazue, jarriko naiz pizka bat prosaiko, gutxi gaude eta seguro eroso sentitzen naiz. Politika dator gure izaeratik, paradisutik bota zigutelako. Jan genuen jakintzaren zagarra eta horrekin konozimendua eta desioa izan genuen, baina gero jan nahi genuenean bizitzaren zagarra, jainkoak paradisutik bota ziguten, porque bestela beste jainkoak izango ginateke. Orduan zer daukagu? Desioak, baina bizitza itzi bat. Mundu borobildu bat. Deseos infinitos y posibilidades finitas. Orduan, hortik sortuko dira gatazkak. Nik nahi badut gauza bat, nik nahi badut beste gauza bat, baina aukera gutxi baldin baditugu dena ezin dugu lortu. Hortik sortzen da politika. Orduan, partaidetza zer da? Pues la participación es el intento de resolver una naturaleza de deseos infinitos con unas posibilidades limitadas. Horrezagatik, partaidetza ezin da izan erregi gutunen norbanak koak idazten duen errege gutun bat. Partaidetza izan behar da nitik gurerako prozesuan nire minak besteekin uztartzeko poterea hurbiltzeko. Beraz, partaidetza beharko du gu baita ere. Askotan, partaidetza prozesuak eta batez ere herri haundietan ba, digitalak egiten dira eta individualak egiten dira. Eta ez dago gaizki. Baina prozesu horiek ez dute sortzen gu bat. Horrezagatik nik hemen zuekin indartuko nuke, zenolako lotura daukan partaidetza ekintza komunitarioa zeren. Eta zuek hemen prozesu individualak egiten baldin baituzue ondo. Baina nahi baldin baduzue prozesu parte hartzaileak beti pentsatu, prozesu parte hartzaile horren helburua ez da bakarrik poterea bereganatu, poterea hurbildu, baizik eta honekin batera ere gizartea eta sareak egin. Azaldu naiz? Momentu bat. Bale. Ekintza komunitarioa hitz egiten garenean, beraz, hitz nagusia da gua. Demoa. Baina galdetu beharko genuke, lehenik eta bene, zuek, zure burura, galdetu beharko, zure buruan izan behar duzuen galdera da, zer eta nor gara gu. Gu hori ekintza komunitarioan klabea da. Gu baldin bada instituzioa gauza bat da. Gu baldin bada instituzioa teknikariekin baldin badaude beste gauza bat da. Lehen aipatu da, nor da gu? Instituzioa edo herritarrak. Bai? Ordan, gu horren definizioa izugarrizko garrantzia dauka. Askotan gutaz hitz egiten dugu, baina ez dakigu nor gara gu. Edo gu gara betikoak, edo gu gara gutarrak.
Baina, klaro, ekintza komunitarioa egin nahi badugu, horri buruz pentsatzea importantea da. Nor gara gu herri honetan. Herria da. Bale, ondo. Eta herria baldin bada, eta herri txikietan agian herria, ulertzea, ikutzea, usaintzea errezagoa da, hiri batean baino, baina orduan zenolako ekintza komunitario, zer nahi dugu, herria instituzioan edo instituzio herrikoiak. Herria instituzioan guk parte hartu zen esaten dugu participación por invitación. Bai? Zatoz ona. Urbildu. Eta ondo dago. Eta herri txikietan seguruenik, bueno, jendea badator. Herri handietan ez hainbeste. Hirietan ez doa. Baina beste gauza bat da instituzio herrikoia. Instituzio herrikoia desberdina da. Ze hemen instituzioa herrirako egiten da. Ez da gonbite bat, baizik eta irteera bat. Eta hori, esate baterako, Gipuzkoako foru aldundiak egin duen marko komunitarioan, planteatzen diren printzipio metodologikoetan, gero aipatuko ditugu, argi geratzen da, nola lortu aldugun instituzio herrikoi bat. Harrera onak, formak, pentsa ezazue, zenolako zer dago egitura honen atzean? Hau, egitura herrikoi bat da, ni hemen egotea, blindatuta zuen gainean, atril batekin. Pentsatzeko bakarrik. Nola egiten ditugu gauzak herrikoiak benetan izateko eta batez ere harremanak sortzeko, bai? Hemen behintzat aulkiak mugi daitezke, baina Deustuko Unibertsitatean mailak eta aulkiak daude lotutak solairuan. Claro, pues zaila da zareak egitea horrela. Ez? Ordan, pentsatu behar dugu ekintza komunitarioak zer beharrak dituen eta ez instituzioak baita ere zer beharrak dituen, baina batez ere eta horretarako badago kontzeptu bat eta liburu bat oso interesgarria dena, eta da Palacios del Pueblo, liburu bat, Klinenberg idatzitakoa, eta berak zer esaten du liburu horretan, eta interesgarria da, eta nik errekalden hori ikusi nuen, orain dela urte batzuk uholdeak izan zirenean. Klinenberg esaten du, krisi baten aurrean, demagun izugarrizko bero egoera bat, badakigu auzo aberastuetan jendea ez da hiltzen. Igerilekuak dituelako, aire akondizionado, ez dakiz zer. Eta badakigu herri pobretan edo auzo pobretan jendea hiltzen dela. Pues bai, logikoa da, lo que tiene. Es el mercado amigo, no? Como diría Rato. Bueno, pues... Baina Klinenberg bapatean esaten du. Ostia, baina zer raroa. Auzo pobre batzuetan jendea ez da hiltzen. Eta beste batzuetan bai. Eta hori, klaro, arraroa da. Ikuspegi soziologiko batetik, arraroa da. Eta doa, leku horietara ikusteko zer gertatzen zen. Jakiteko zergaitik ez ziren hiltzen. Eta zer aurkitu zuen. Azpiegitura komunitarioa. Auzo horietan azpiegitura komunitarioa baldin bazegoen, jendea ez zegoen bakarrik. Zeundelako merkatuak, zeundelako zerbitzu publikoak, ospitaleak, airea kondizionatuarekin, norbaitek gaizki baldin bazegoen, bazeukan bizilagun bat, orduan, azpiegitura komunitario horrek lortzen du jendeari bizikalitate hobetzea eta egoera larri baten aurrean kapital soziala edo resilientzia gehiago izatea. Orain dela urte asko, Bilboko uholdeak gertatu zirenean, nire auzoan, lehenengo egunetik, 10 egunetan, egon ginen, edo egon ziren, lan egiten. Azpiegitura komunitarioa
zegoen. Eta 10 egun ostean etorri zen instituzioa. Instituzioa heldu zen Errekaldea 10 egun pasa eta gero. Baina Errekalden lehenengo egunetik zegoen jendea lan egiten. Orduan, instituzio herrikoiak izan daitezke olako palacios del pueblo bezala. Eta instituzioen paperra, papera gero ikusiko dugu da gizarteen zareak laguntzea, edo gizarteak egiten denari laguntzea, eta baita ere eraikitzea. Porque, y eso es una frase contundente de una de las personas que ha participado en este proceso, Óscar Rebollo, director de Acción Comunitaria del Ayuntamiento de Barcelona y profesor, ¿no? Y es una frase muy dura, pero es una frase que tenemos que tener conciencia que es real. Cuando una institución no hace, destruye. No es que una institución destruya, es que no haciendo estamos destruyendo. Eta hori importantea da, ulertzea. Ez da mehatxu bat, ez da harakiri egiteko, baina adi egon. Orduan, eraikitzea izan behar da helburua. Zer da komunitarioa? Komunitarioa ez da bakarrik proiektu bat. Komunitarioa ez da bakarrik prozesu bat. Komunitarioa ez da bakarrik proximitatea. Ez da bakarrik harremanak sortzea. Ez da dagoena zaintzea bakarrik. Nik uste dut ekintza komunitario ulertzeko metaforarik potenteena feminismotik dator. Feminismo ez da hizkuntza inklusiboa erabili. Feminista izatea ez da laguntzea. Feminista izatea ez da gizon bat sukaldatzea. Feminista izatea da betaurreko feministak jartzea betirako eta edozertarako. Feminismoa da begirada bat. Eta dena uztartzen du. Horrezagatik pribatua politikoa da. Pues zentzu honetan, komunitarioa izan behar da begirada bat. Instituzioak eta elkarteak eta demoa indartu nahi dugunok betaurreko komunitarioak jarri behar ditugu. Eta betaurreko komunitarioak jartzen baldin badugu, proiektuak, prozesuak, zaintza, proximitatea den helburua izango da gizartearen zareak berregitea ekintzaren bidez. Ze hemen hitz horiek lotuta daude. Ez da bakarrik komunitatea, ez dago ekintzarik gabeko komunitatea. Eta ez dago komunitatea ekintza ez badu egiten. Bueno, hemen dago definizio bat, zer da ekintza komunitarioa, markoan daukazue, nik uste dut definizio potentea, polita dela, erronkeen aurrean planteatzen da, baditugu erronkak, nola modu kolektibo batekin, ekimen bidez, proiektu guztiak, hemen daude betaurrekoak, ekintza komunitario gisa, baldintzako betzeko, gizarte inklusiboagoa eta kohesionatuagoa eraikitzeko, eta nola herritarren implikazioa eta protagonismoarekin. Vale. Irakurtzen baldin bada esaldia, behin eta berriro, ikusiko dugu badagoela potentzialitatea. Ez dugu idatzi behar eunaldiz, baina bai irakurri noizbait. Bigako, komuna ez da sortuko beti edo bakarrik gu batetik. Vale? Lehen aipatu dut. Gu zabalagoak eraiki behar ditugu eta horretarako politizazioa beharrezkoa da.
nitik guraren bidea sortuko da aman komuna. Vale? Beraz, perdón, komuna. Gu problematizatzen ez badugu, gu horrek baldintzatuko du zer izango da guretzat komuna. Gu horretan ez badaude gazteak, komun horretan ez dira egongo gazteak. Gu horretan ez badaude immigranteak, komun horretan ez dira egongo immigranteak. Gu hori oso txikia baldin bada, gure komuna oso txikia izango da, eta gero jendea ez dator. Orduan, problematizatu behar dugu gu hori, zer den eta nor gauden haunditzeko. Eta gero, aman komuna ez da sortuko klientelismotik, paternalismotik edo elitismotik. Aman komuna sortuko da jendea agentzia hartzen badu. Jendea sujetu gisa sentitzen baldin bada. Ez bezero gisa. Eta horretarako, bigarren gakoa izango da prozesu parte hartzaileak ekintza komunitarioan bideratutak antolatu behar dira eta antolakuntza beharrezkoa da, nola jende asko gauza gutxi egiten eta ez jende gutxi gauza asko egiten. Jende asko egon behar da gauza gutxi egiten eta ez jende gutxi gauza asko egiten. Hemen agertuko da jonkien filosofia. Los jonkis tuvieron que sobrevivir en condiciones muy jodidas y bueno, pues fue una vida muy dura, pero también tenían una inteligencia de quien tiene que sobrevivir, ¿no? Y en mi barrio había muchos jonkis. Los jonkis, cuando se te acercaban, nunca te pedían 1000 pavos. Porque todo el mundo, no hace falta ser yonki, sabe que si tú pides 1000 pavos, la gente te manda a tomar por culo. El yonki te pide 50 céntimos. ¿Por qué? Porque si tienes 1 euro no va a ser tan cutre de ir a cambiarlo. Le das el euro. Orduan, partaidetzan, zer eskatzen dugu? 5.000 euro edo 50 céntimos. Porque partaidetzan eskatzen baldin badu 5.000 euro, orduan jende esango du, bueno, venga, hombre, ¿qué me estás contando? Baina zu gutxi eskatzen baldin baduzu eta jendea gehiago jasotzen baldin badu, orduan jendea sujetu gisa sentituko da eta animatuko da. Zer eskatzen dugu partaidetzan? Jainkoak. Demonios. Ez daude. Agian zuek jainkoak zarete. Edo eroeak edo heroinak. Baina gutxi daude, badakizue. Ordan, lehenik eta behin partaidetzan, zer eskatzen dugu? Ez zer eskatzen du herriak? Pues bueno, pues herriak eskatzen du, hombre, suavemente. Vale. Eta horretarako hori egiten baldin badugu, lortuko dugu jende asko gauza gutxi egiten. Bestela, gertatuko da, izango da, jende gutxi egongo dela gauza asko egiten eta gu hori izango da gutarrak. Pues ondo. Orduan gaude gauzak egiten guretzat. Pues, ez dauka zentzurik. Ez dauka zentzurik. Horretaz instituzioen birrolak dituzte, lehenik eta behin erresteak, gizarte zibilak sortzen dena di indarra ematea. Nik Bilbotik dator eta nire auzoan udaletxeak erabaki du gure bihotza apurtzea, Kukutza Gaztetxea. Ez zaintzea, ez laguntzea, ez utzi bakean, ez apurtzea, kentzea. Eta Errekalde orain ez dauka bihotzik. Errekalde ez dago azpiegitura komunitarioa. Errekalden hasi dira, ez dakit nola zaten euskeraz, patrullas ciudadanas, combates de béisbol a pasear por la noche a batear a inmigrantes.
Eta hori ez da kasualitatea. Ze gure azpiegitura komunitarioa kendu ziguten. Eta orain, uholdeak baldin badira, ez dago nor ateratzeko kalera. Orduan, bueno, behintzat, errestea. Eta posible bada ez apurtzea. Ba, ze behar da, gizartearen autonomia beharrezkoa da. Gazte horiek, jose, koñazo gazte horiek. Bai, baina haiek behar dute bere autonomia, haiek helduak izan behar dira. Errespetatu behar dugu, zer egiten dugu umeekin? Nola azten da? Autonomia mantentzen. Laguntzen, erresten, baina bere autonomia errespetatzen. Pues gizartearekin berdin. Eta gero eraiki. Alden neurrian eraiki. Gizarte zibila gian dena ezin du egin. Eta horretarako dago instituzioa. Nik uste dut gizarte zibila eta instituzioen arteko dantza bat egin behar da. Koreografia bat bilatu behar da. Denon arteko artean adostutako koreografia. Nik zaiatu naiz utzi dut. Ezinezkoa da swim ikasten. Utzi dut, miren, ezinezkoa da. Ezinezkoa da. Eta badakizu swimen zer gertatzen da? Badago pertsona bat dela liderra eta bestea da followerra. Eta badirudi followerra normalean emakumeak dira. Baina nik ezaten nuen, joa, betikoa, patriarkatua ja suimean, no? Lider eta follower. Baina ez, keba. Followerra ematen dio indarra eta bizitza eta mugimendua dantzari. Followerra markatzen du pizka bat, baina dantza egiten duena eta dantza, ez dakit nola saldu, baina oza, dantzaren zentroa follower da. Nik uste dut berdin gertatzen da instituzio eta gizarte zibilarekin. Agian instituzioa lidergoa izango da, bai? Eskua emango dio. Baina nora doan dantza gizartea, ba, claro, bakoitza baldin badoa, bere kabuz nire bikote eta ni bezala, pues ezinezkoa da. Orduan, ez dago dantzarik, ez dago musikarik, desastre hutsa bat da eta uzten dugu, bale? Baina nik uste dut herri txikietan olako dantzak egin aldira. Krasia, poterea, noa bukatzen, eh? A ber, partaidetza zitze egiten dugunean, osea, hemen badagoen aste borraste, brutal. Bai? Orduan nik argi esango dut, partaidetza da poterearen berbanaketa. Bale? Nola? Pues, puntu mil batetik, puntu potente batena. Baina beti argitasunarekin. Prozesu parte hartzaile bat egiten baldin badugu, jendeari esan behar diogu lehenik eta behin zeintzuk dira prozesu horren limiteak. Partaidetza egitea ez da guai izatea. Partaidetza egitea da erresponsabilitate bat. Autostop egiten duzunean, zuk zaude autostop egiten, eta bapatean kotxe bat gelditzen da. Eta kotxea flipatzekoa da, musika flipatzekoa, barruan dagoen tipoa flipatzekoa ere, vamos, una ganas de montarte que te cagas. Eta esaten dizu, ba, Zaldibira noa, monta, baina Zaldibira noa, tu monta, hombre, déjate llevar. Montatuko zara. Ez. Ze, izango da pasada bat kotxea, izango da dena nahi duzuna, baina zu Zaldibira joan nahi duzu. Tu no te montas en un coche haciendo autostop que no sabe dónde te lleva. Y si encima te lleva, y si encima te engaña, pues te mosqueas, ¿no? Pues con la participación lo mismo. Tú no puedes pedir a la gente que participe en algo que no sabe dónde va a ir. O que le digas que va a ir a un sitio y que luego encima le lleve a otro porque se mosquea y no vuelve. Orduan, partaidetzaren lehenengo gakoa da zer nahi dugu partaidetza prozesu horrekin egin. Konsultiboa bada, pues bada, primeran. Deliberatiboa bada, decisiboa bada, pues bada, primeran. Baina konsultiboa ez da berdina, ez da berdina
esatea jendeari decisiboa dela eta gero konsultiboan utzi. Ulertzen dugu, azaltzen dut, jendeak esan nahi du, pues konsultibo bada, ez dut nahi, pues ondo, ez montatu kotxean, demonios. Baina, ez defraudatu, ez esan Zaldibira joango gara eta gero Bilbon utzi jendeari, azerretuta. Ez da inoiz berriro montatuko kotxe horretan. Orduan, lehenengo gakoa, argitasun politikoa. Prozesu parte hartzaile horrekin, zer nahi dugun udaletxeak. Eta udaletxeak eta herriak, depende gu nola antolatu dugun. Gero, argitasuna. Ez da, no es mejor un proceso, por definición, no es mejor un proceso participativo decisivo que un proceso participativo deliberativo. Por definición, no. Porque un proceso participativo decisivo, pues a veces, si no se monta bien, te puede llevar, yo qué sé, pues vete a saber qué, a prohibir la entrada a los inmigrantes a tu pueblo. Por poner un ejemplo, así como que no pudiera pasar, ¿no? Orduan, zer nahi dugu, eta gero, zer nahi dugun horrek baldintzatuko du zenolako prozesuak egiten dugu. Ze motak daude, ¿vale? Badaude, demokraziaren kritikarekin lotutako prozesu partartzaile mota desberdinak, ¿vale? Hemen, pues, filosofoak eta politologoak eta jende snob esaten ditu, ba, la kritika deliberativa. Ordan zer da hori? Bueno, pues, batzuk esaten dute, ba, demokraziak behar du proposamen arrazonatutak, ¿vale? Eta horretarako beharrezkoa da jendea formatzea, jendeari informazio ematea, jendeari denbora ematea, eztabaidatzeko, pentsatzeko eta proposamen amankomunak egiteko. Horiek esate baterako dira asamblada deliberatiboak. Eta Gipuzkoan aldundiak egin ditu bi, baina nik badakit beste leku batzuetan egin direla beste asamblada deliberatiboak. Vale? Hortik sortuko dira proposamen batzuk. Eta proposamen horiek segurienik oso interesgarriak izango dira ze jendeak badaki. Eta jendea, pues bueno, formatze, informazio ematen badiozu, jendea proposamen interesgarriak eta razonaituak ematen ditu. Gero badago beste bide bat, eta da mundu justuago edo berdintasun gehiagorekin biltzea eta hortik sortu ziren Porto Alegreko aurrekontu parte hartzaileak. Vale? Aurrekontu parte hartzaile horietan, jendeak asanbladetan deliberatzen zuen, eta deliberazio prozesu baten ostean gero bozkatzen zen. Vale? Orain, normalean, aurrekontu parte hartzaile gehienetan ez dago deliberaziorik. Dira, lehen aipatu dugun, errege magoen karta. Eta, karo, nola udaletxeak ez dauka guztiontzat opariak emateko, pues beti daude azerretutak. Eta horrezagatik, prozesu parte hartzaile horien ostean askotan, jendea geratzen da frustratuago. Zergaitik, ez dugu pasatu nitik gurera. Prozesu parte hartzaileak nitik hasi da eta nian bukatu da. Gero badaude arazo madarikatuak. Eta hemen, ba, modan jarri da gobernantza kolaboratiboa. Vale? Momentu bat. Orain aipatuko dut gobernantza kolaboratiboari buruz, vale? Zenik uste dute herri txikietan eredu interesgarri bat izan daiteke lan egiteko. Baina lehenik eta behin, jarretuko dugu. Gobernantza kolaboratibo hiru motakoa izan daiteke. Gu parte hartu zen, bueno, ordaintzen digute horretarako, pentsatzeko, orduan beste mota bat gehitu dugu, eta da gobernantza kolaboratibo irruptiboa. Beste gauza bat, ez dugu horretaz hitz egiten, baina iparralden egiten ari da. Ipar Euskal Herrian hori egiten ari da, alda mugimenduarekin, etxe bizitaren arazoan, eta han badago irrupzioa eta instituzioak. Eta haien arteko dantza polit baten ostean, agian airbenebe desagertuko da iparraldetik datorren urteetan. Eta dantza horretan baita ere, instituzioak eta gizarte mugimenduak euskoa sortu dute, eta da Europako moneta lokalarik handiena. Eta moneta lokal horrekin, orain dela aste bat, 60.000 euro joan dira gizarte mugimenduetara. Eta dantza horretan, bizi mugimenduak, baita ere, instituzioak baldintzatzen ditu
konpromisu klimatikoak egiteko. Hori da gobernantza irruptiboa. Dantza bat. Vale? Gizarte mugimenduen arteko eta instituzioen arteko dantza bat. Baina, utziko dugu hori, eta badaude beste hiru mota. Goitik berako gobernantza kolaboratiboa, instituzio batek, bueno, dirua dauka, eta ba, planteatzen du, bueno, pues egin nahi dut hemen Gipuzkoan proiektu estrategiko bat, eta diputazioak ba, dirua mordo jartzen du, eta estrategia potente batekin gauza pilo egiten ditu. Baina azken finean badago lidergo instituzional bat. Eta ez da txarra, eh? Baina bada, bueno, pues badago lidergo instituzional bat. Beste mota bat izan daiteke, behetik gorako dinamika bat. Askotan, herri askotan sortzen dira, ba, plan komunitarioak edo lako zehozer. Ba, elkarte batzuk biltzen dira, eta arazo baten aurrean, azten dira bueltak ematen. Bai? Eta gero badaude, kasu batzu non eragile onartu bat, ba, dantzatzen jartzen ditu herriak, dantzatzen jartzen du herria eta instituzioak. Hori izate baterako ere iparralden gertatu zen, ba, orain dela 20 urte, prefektuarekin. Bueno, zer esan nahi dut honekin? Berdin da, azken finean, zuek udaletxe bezala, edo herriak azita, planteamendu izango litzateke gobernantza kolaboratiba dantza bat bezala ikustea, baina dantzak behar du dantzalekua, dantzak behar du musika, dantzak behar du koreografia, eta horrezagatik gobernantza kolaboratiba behar du estruktura bat. Zer egin ahal da? Egin ahal da talde eragile bat, vale? Gu definituta, herria, udaletxea, teknikariak baldin badaude, merkatariak, gazteak, eta 8-10 pertsonen artean, talde eragile bat sortu, ez egiteko dena, baizik eta mugitzeko esparruak. Gazte bat egongo da ez gazteen gauzak egiteko, baizik eta gazteak mobilizatzeko. Merkataria egongo da ez merkatarien gauzak egiteko, baizik eta merkatari asko biltzeko. Eta horrela, horrela gobernantza kolaboratibo, gobernantza struktura horrekin, arazoen aurrean deliberatu ahalko genuke, ez 8 pertsona horiek, baizik eta 8 pertsona horiek mugitu dituzten eztabaida talde txikiak, elkarrizketak, esparruak, ez da dena izan behar tailer bat, izan daiteke paseo bat, izan daiteke gazteen eta helduen solasaldi bat, work cafe, teknika mila daude informazioa jasotzeko, deliberatzeko, gero proposamenak egin alditugu, eta azken finean proposamen horiek herrira edo instituziora eraman daiteke, nitik hasita gurera prozesu bukatuta bozkatzeko. Eta hau ez da izango errege magoen karta, baizik eta herriak sortutako karta bat. Eta karta hori, bukatuko dut, karta horretan, egongo dira udaletxeak egin ahal dituen gauza batzuk, baina baita ere herriak egin beharko dituen beste gauza batzuk. Eskola txiki bat baldin badago eta bide lagungarriak egin nahi baditugu, ez da beharrezkoa municipal bakarra eramatea eskolara, baizik eta aitak eta amak ere han egon daitezke lan egiten. Orduan planteamendua da jende asko gauza gutxi egiten. Eta honekin, bukatzeko, zer nolako prozesua, zer nolako parte hartzea eta ekintza komunitarioa behar dugu? Momentuetatik prozesuetara. Ez momentu parte hartzaileak, baizik eta prozesu parte hartzaileak. Ikuspegi sektorial batetik, ikuspegi transversal batera, pasatzera. Presente dauden pertsonetik, ausentziaetara heldu. Zeintzuk dira ausenteak? Helduak, gazteak, herrira orain dela gutxi heldu direnak, edo herritik joan direnak. Objektutik izatea, sujetu izatera, diagnositik erabakira, urgentziatik denbora luzeetara, antolakuntza likido batetik, antolakuntza retikular batera, antolatuta eta retikularra,
eta bukatu da.